Bueno, ni Jose Luis naz izenez, eta abizenak Iza Iraurgi, Zeanuiko naz, Zeanuiko Ipinaburukoa, eta 1950 urtean jaio Ipinaburun bertan, han lehenago esaten ziren eskuela da barria da edo hori geunken, eta han 11 urte eukin nituen arte, da gero 11-12 urtegaz, 11-12 egiteko joan nintzen Deriora, seminariora. Derion, lehenengo eta behin, bueno, geure edo neure edadeko jende asko, ze kurtso bakotzeko ginen, 100 piko. Eta hiru gela, ikasgela izaten ziren, 40 inguruko ikasgelak. Eta bueno, leku guztitako jentea, euskalduna pehin bet, euskal herrietatik edo euskara egiten zen herrietatik joan dakoak, eta lehenengo sorpresa izan zen, zelan beste erabateko euskara egiten eben, 11 urteko mutiko, baina errez konpontzen ginen danon artean. Eta gero, zelako seriotasunez ziren ikasketak eta hori, bai. Mikel Zarate irakaslea, ezagutu neban, ni abade izan nintzanean, Derion bertan, formatzaile izan zen nire lehenengo destinoa, eta han tutore eta irakasle eta formatzaile izan nintzanean, han ezagutu neban Mikel bera irakasle. 1976an, zeni ordenatu nintzen 1977an, baina urtebete egin joan ordenatu horretik han, nik esango nuke Mikel zala bihotzuze, bihotza, eta emankorra, eta lagunen lagun. Eta sekule bezneban ezagutu Mikel, aserretute edo gogo txarrez edo zangurote berba txarrakaz eta beti lagunen lagun eta oso adiskidentzako eta lagunentzako gizon ona eta hori alkarrizketatarako eta barreiteko eta kontalari eta kuadrilan egoten ginean beti kontalari, berbalari, eta, nik esango nuke, da gero posik sentitzen berabe lagunekin, kuadrilan. Sekule zeukan prisarik nunbaitera joateko edo kuadrile izteko eta bere gauzetara joateko. Bera gustura egoten zen eta behar zen denpora guztian egoten zen kuadrilakoekin. Sartzen zala buru belarri, konbertsazioan eta alkarrizketan edozein gehi agertzen zanean edo azaltzen zanean. Edozein gehi agertzen bazan kuadrilan, serioa edo barregarria, bere ala sartzen zan buru belarri, konbertsazio horretan bere eritziak emoten eta oso jakituna zan euskal kontuetan, euskarazko euskara arloan, eta gero erdara be ondo ekian. Eta erdal gramatika eta erdal hiztegiak eta manekatzen zituen, eta horretan kultura zabalekoa zan. Eta asko ikasten genduan beragandik, edo berak horretan zerrezan asko eukan. Eta gustura goten ginen berari entzuten, eta asko irakurten eban, eta gero baegoan Malillos, Jose Luis Malillos, latinez eta griegoz eta asko ekiana, eta erderan be oso jaioa zana, eta aregaz be asko kontrastantzen ziren gauzak, eta alde horretatik hori izaten dana jakituri iturri bi onak ziren. Eta gero kuadrilanean beste abade edo lagun provokatzailea egoten ziren. Ruidazua, Larringan, nor esango zut, Pedro Aundit, horrek asko laguntzen eban provokatzeko, eta, klaro, berak inozente, baina... entraba al trapo,
berehala, ezta? Eta, bueno, horregaitik, alkarrizketa eta barregune aberatz esatezan. Batez be, alkartzen ginean ostiraletan. Gaba, safari bat egiten, ostiraletan baltzen ginean, bertako irakasle eta bertan interno gengozan irakasle eta abade eta larringanek preparatzen zituen afariak eta, bueno, gero itzelesko afariak egiten duzan eta barrezantzuak eta, bai, giro oso ona. Hombre, nik uste dut, Mikel bizi zan denporan, bizkaieraz egiten zan euskera eta literaturan bera zan onena edo gorengo mailakoena eta nik uste dut horregatik merezi duela bere arrastoari jarritzea eta berak egin eban lana kontuen hartzea. Bizkaieraz eta Bizkaian bera baino zeragorik, bera baino kreatzaileagorik ez egoan. Eta uste dut horren merezi duela gorengo maila baten bera eukitea eta ez ahaztu egitea. Horregatik dinote. Bueno, nik uste dut Mikel argia izanik eta zabala zan eta kolaboratzen eban asko beste euskara bultzatzaile batzuekin. Edo Arejita zala, edo Ander Manterola zala, edo Carmelo Etxanegusia zala, eta horrekaz oso ondo konpontzen zen. Eta horrekaz batera, apur bate euskararen bultzatzaile bezan. Ez bakarrik euskal literaturaren kreatzaile. Baita, euskararen aldeko zaletasuna eta sortzeko gai izan. Ez zan bera bakarrik, egozan hor badinote, Carmelo eta Ander eta beste batzuk ere, eta horretan, bueno, uste dute lan ederra egine bala. Gero, euskararen, bizkaierazko euskarari prestigio bat emon dutzen Mikelek. Eta horrek asko lagundu euskun danoi be, euskara lantzeko, eta gero ikastaroape asko lagundu eben, deriok udako ikastarok asko lagundu eben giro bat sortzeko eta euskarazko zaletasuna bultzatzeko eta batez ere bizkaiera aboratu izan ez deiten bultzatzeko eta lantzeko. Horrek guzti horrek asko lagundu eban. Eta handik jente asko pasatzen zen, udan eundakak pertsona, egoten zen euskara ikasten, eta horrek holako zer bat, ejerzitu txiki bat sortu eban bizkaieraren alde eta bizkaierazko kultura eta euskara lantzeko eta ez galtzeko.